Alde intziuk. Alde intziuk. Hemen da, vale, lasai, etxio problemaik. Alde gerin mikrofonu egin basok, Mikel, berriz entzun alitzeteko. Horiek. Gabon. Gabon. Zeatik alde inde, justu azken momentu klabien. De repente ikusi edat, pua pixka zarran itxakala hartuta eta pua berriako bat hartu. Earki. Nik beti hasieran pixkat entzun diaun kantui buruz hola galdetu dizuet. Temazu, Hostia, eharra, kantua. Bai, gu kaleratutako azkena, guaingoz, beste berri bat iten nahi geha, baina hori izan zen kaleratu genuen azkena, eta egila da, nahiko guztua gehatu gineala, bai. Beste berri bat ekin nahi zeat, esan dek, Bai. Aha. Baina, azken eriotza jiran, berez Feniz jira hori hainbestetan antolatu genuen, eta kartela atea eta dana, eta suspenditu berri izan zala, guain behingoz itia lortu genunean, pentsatu genuen izena ja nahiko gaztauta edo zehola, eta pentsatu genuen beste nolaiteko jarraipen bat ematia, eta justu Feniz kantuan aipatzen dian azken bi hitzak dira azken eriotza. Eta oaingo jirai izen hori jarri dugu eta kantua ere azken eriotza da. Eta azken eriotzakin esan nahi duzu, en plan anestesia hor bukauko ala, edo sin maz, kasualidadea? Jende asko hori pentsatu dugu, baina berez ez. Egia da, ez degula besteik planteatu, osea, printzipioz asmoa zen pendiente utzitakoa egin alizatia, eta horregatik egin dugu, pendiente utzi genuen mini biratxo hori 6 kontzertukoa berreskuratu, eta oraingoz hori da, gauzak horrela ez usteagatik, ez? Pentsatu genuen, behintzatu horiek egin, eta hortik aurrea planteatu berde, ze egin taldiakin. Orduan, posible da azkena izatea, baina ez dugu horrela planteatu ere. Vale, perfecto. Ez, imaz, kuriosia dutzak. Bai, ez que jende asko dabile gaina kontu horrekin, zabaldu da, incluso, egunkari batian atea zan horri oso bat titularra hoxe zala, ez anestesia despeditze da estenariotatik, ez da gizer, eta, gu berez ez dugu horrela planteatu, baina, euskalo. Ja, jendiek azkenin bere zeak, ez? Bere interpretaizu. Bai, telefono eskatxarra, esatea gana batetik bestea azkenian. Horiek. Bale, eskauko jaten lehenengo hauzidek, pixket, eure buru aurkezteko, hau danai eskatzen zuaten gauzea, eta, klar, irekasun bai irutuzitekela jende asko gehiago ezautuko haula. Azkenin, nahi, de hecho, pixket, etxaian nola esan, zurikexe gustatzen zitek, bale? Segun zeinekin. Zurikexe izateko era, baina batzutan nahiko fanan hauk.
Eta hain itxean idazten, beti idazteat, izen buruen, azkenin gonbidatun talde danak, osea, ez, da hain itxean, ostia, Tigia, Negu Gorria, Kuraia, tal, hain itxean, ostia, ze suerte zau baten, hi elkarrizkatetzeo, eman ditxeat eskerrak kamaraz kanpo, berriz ematetxeat, netzat ohore baek, benetan. Baina, hori, esan nahi atenaek, azkenin jende asko ezautuko haula, baina, bueno, ezautze ezaun horrentzako, eo ezautze hauna, baina, gehiago jakili nahi duen horrentzako, pixket nola aurkeztuko gane gure burue, musikalki ire ibilbidie, bai, gitarra jotzen instrumentotekin noiz hasitzean, eu konta nahi duken dana. Bueno, Mikel Kastaliz naiz, Zarauztarra, 55 urte dazkat, eta bueno, musika giroan txikitatik ibilitakoak gila zan, nire aita oso musika zalia zan, bueno, berez, aita eta ama, de hecho, koruan abesten ezagutu zuten elkar, eta beti musika giroan ibili gehatxian, lau anai arrebak, bueno, 3 arreba zarragoa dazkat, eta lauok ikatzi genuen bai solfeo eta bai piano pixkat, bueno, batzuk beste batzuk baino gehiago, txikitan, eta bueno, beti musika etxean ez da falta izan, ez? Pianoa, musika ekipuare erosizun aitak, eta, bueno, beti musika giroan. Gero musikaria bakarra ni atean naiz, nire 3 arrebak ez dute musikarik egin, ezer. Eta, bueno, pixkat ironikoa ere badaz, ikasitako instrumento bakarra pianoa izan zen, eta jo ez deten bakarra izan da gero nire bizitzan, beste guztiak jo izan dut. Hasta bateria jo nun talde batian, bajua, gitarra, abestu ere nun, bueno, danetik ikasitakoa ez ezik. Eta orduan, bueno, nahiko, bueno, erdi autodidakta edo naizela esan beharko litzake, behintzat gitarran eta inoiz ez dute gitarra klase bat ere jaso, seguru asko dakitenek nabarituko dute. Eta hoxe, eta hasi nintzen saltzeatzen, 16 urtekin sortu nun ja, bueno, ja rocksale zutxuan nintzen, rocka entzuten da nahiko la fuerte hasiko nintzen, 12-13 urtekin edo. Garai hartako, ACC, Led Zeppelin, eta, bueno, olako gauzak entzuten, eta Queen, eta olakoak, eta Status Quo, eta entzuten genuen, eta, bueno, gero ja 16 urtekin, bueno, lagun bat negukan, txikitatik Charles izenekoa, oso gitarrista ona sana, gitarrista konservatorioko gitarrista klasikoa, horre jotzen ditun kriston gauza horietzan akorde de quintas eta holakoak, horre jotzen zituen punteroak eta musika klasikoko gauza oso komplikatuak. Eta, karo, beak ere deskubritu zunean gitarra elektrikoa, behantzako zan, Beste mundu bat, ez? pedal bat eta gitarra, eta itezun nahizuna, ez? Eta beha zan nola zentu hortan musiko ona. Nik piano klase batzuk neuzkan jasota eta hola. Eta, bueno, hasi ginean ja talde bate osatzeko ideakin edo. Claro, ni pianoa ikasitakoa izan da, hasieran idea zan beha gitarra eta ni teklaua. Jotzia, adibidez, Rainbow eta Deep Purple eta holako taldeak asko gustatzen zaizkigune bai, eta, bueno, hor teklaua ere baseon, orduan, bueno, hor aukera bat zan, nik teklaua jotzia. Eta, bueno, hola hasi ginean, baina, claro, zeituan ikusi genuen zentzu praktiko batian, nik bajoak joko banu, ja bateri jole batekin ja bagenekala ja formazio, oinarrizko rock formazio hori, ez? Bajo, gitarra, bateria. Eta orduan, bueno, hasi nintzen saltzeatzen gitarra espainola batekin etxian, hola, kantua jarri eta gainetik jotzen, bajoa ateratzen, eta, bueno, konturatu nintzen, bueno, nahiko erresa zala bajoa jotzea bintzat, bueno, hasiera jotzen ditun taldekin, bintzat, gero ja Iron Maiden deskubritu nuen, eta esan nuen, ostras, hau hain erresa ez da, baina aldi berian, bueno, Galopia irudiatze egin hor, ja, beste... Biki. Gaina, biki nite gaina hori ondik eta zailo, ondik eta zailo. Eta nik bai, nire maixuik handiena Steve Harris izan da bajoan, hori egia da. Bueno, berez hori da, ni bajoa joten hasi nintzen, gitarrara gero pasa nintzen, baina hasieran bajoa. Eta bai egia da, Iron Maiden eta Steve Harris izan zala deskubrimendu ikaragarria, nabaritzen dana asko ni jotzen duten estiloan, finkatzen baseate, Kuraian kantutan eta saltzen ditut Iron Maidena da ikaragarri batzuk.
Eta bueno, hor hasi nintzen bajoakin, gero lortu genuen bateri jole bat, goiko, kuadrillakoa ere, eta antxa hasi ginen, saiatzen, hirurok, gero Anderrekin elkartu ginen, Andersan herriko beste bat, esautzen genuen abista sola bakarrik, baina bagenekin lokal bat zeukala, eta han jotzezula lagun batzukin, eta bueno, etzekan ere fundamentozko talderik. Orduan, eta esan genion, gu heavya eta entzute genuela, gara hartan, hori Judas Priest, Iron Maiden, olako gauzak entzute, Motorhead, asko ere bai, olako taldeak entzute genituen, da olako zerbait ingote genuen, da hasi ginen elkartzen bere lokalian, zala frailen lokal bat, hori, hasi ginen frailen lokal bat, Fraile Antonianoen lokalian, aste santu dutan adibidez ezin izaten zan ensaiatu, egun sakratuak zialako, eta hola. Eta antxe hasi ginen, 85an, eta zeituan hasi ginen ja saltzeatzen, kantuak sortzen, eta handik hilabete gutxitara, izan zian hemen Santa Marina auzoko festak, eta okurritu zitzaigun, hango festa komisioan gana jutia, eta bueno, berbena talde bat zeo berez, eta intermedioan, jotzeri genuzkan lau kantuak, eta hala hasi ginen. De hecho, berbena talde hura zan Ekus taldea, eta hor jotzezun Serafin Zubiri, gero nahiko famatua izan zan, itxua zana. Bai. Uste Eurovisionen edo ontzala ere, eta, bueno, gara, larroiko hamarkadan nahiko ezaguna gintzan, eta gure kontzertua, berak utzi zigun, bere taldia zan, berbena talde bat zeukana, Ekus, eta beha zan jefia, da beak behiratzen zuen hor, bueno, ikutze zuen hobeto esan da, ikutze zuen bere itxuan erlojua, eta esaten zigun, bueno, podéis tocar otra más, eta tal da. Eta hori izan zan, gure estrenua, 85ko, Santa Marina ez dakit noiz dian, ekainean ere uste, hortik. Eta hortik aurrea ja... Bai, hortik aurrea, bueno, jarraitu benuen horrela, gure hasierako lako hasian, egia da, olako talde... Izenik bat zeukan talde horrek? Berez, estigia zan, baina hasieran, goendik ez genekin oso ondo zeizen jarrit, eta egontzian, ez dakit, hilabete bat edo bi, beste izen bat genukala, sabotaje izena jarri genion, hasieran, baina zeituan, Charles, gitarrista, hau nire laguna, zan oso Conanen komikien oso fana, eta Conanen komikietan ateatzen zen estigia lakua, ez? Eta mitologia griegua. Eta bueno, zan hori la laguna de los infiernos, eta hola rollo bat, gure gare hartako heavy rolloakin pixkat pegatzen zuen ere bai, eta gustatu zitzaigun, eta bueno, hola xe jarri genuen estigia izena. Eta bueno, koinziditu zuen ere, justu, hori, hau esan, 85, justu orduntxe, hasi izan ere, estatu batu eta, bueno, bizpairu urte lehenuo thrash metal musika. Metallicakin, Bai, hori da, Metallica, tal. Hemen huendik inork etzun ezautzen musika hori, eta nik loratzen naiz, entzuten nula irrati programa bat, radiokadenan, alto voltaje izenekoa, eta bueno, ibiltzen nintzen hor radiokase txiki batekin sintonizatzen, etxetik junten nintzen, ager nun sintonizatzen zuen ondo, leku batzutan etzun ondo harrapatzen, eta nire gurasoen gelan, oi gainean jartzen nintzen, eta entzuten nun programa hura, eta bueno, niretzako zan, kristona, jartzen zituen kriston talde pila bat ola jebiak, orduan pentsa ere, internet etzeola, osea, disko bat lortzeko, edo laguna pasatzen zizun zinta bat, edo eroste zen un diskua, baina etzeon beste aukerarik musika eskuratzeko, gaur egungoa, hostia da, klik batekin dana kasu hor eskura. Eta orduan irrati programa hori izan kristona, eta orduan txeaz, ekartze zituen ere disko batzuk importaziokoak. Hemen argitaratuta ez zeudenak, eta hoien artean, hasi izan, ekarri zuen Kill 'Em All, Metallicaren lehenengo diskoa, eta esan zuen, una nueva tendencia, no sé qué, en Estados Unidos, se llama thrash edo speed metal ere deitze zioten, garai hortan. Thrash metal, speed metal, tal, eta hau da Metallica. Eta ni sartzen nuen, radiokaseta hartan sartzen nuen kasete bat, eta jute nintzen grabatzen kantuak. Eta horatzen naiz eman niola grabatzea, eta jarri zuen Hit the Lights,
Kilemol diskako lehenengo kantua, eta niretzako izan zen, kriston hostia buruan, osea, kriston revoluzioa, ze hostia da hau. Ordurarte entzute genuen kaineroena edo zan Motorhead, ez? Guretzako Motorhead zan, Gero heavy artean, saxon ere nahiko indartzuak zira, baina bueno, bestiak lasaiagoak, Maiden, Judas, hola. Baina Motorhead zan kaineroena, eta urrengo gunean junitzen lagunen gana, goratzen naiz kasetekin, eta zanien, tio, Motorhead baino kaineroagoa. Osea, hori izan zen, ez? Motorhead baino kaineroagoa da, baina ze hostia dago. Eta, eta hau da. Gara, garai hartan ere, pentsa, thrash metala nolabait definitzeko edo da, bueno, metal musika alde batetik, ez? Heavy metala edo, baina beste alde batetik, hardcore punk edo musika hartzen zituen estiloa, ez? Ta, garai hortan, kalian hemen oso bereiztuta zeuden bi estilo horiek, osea, gugitan heavyak, gero zeuden punkiak, zeuden rockerrak, eta bakoitzak entzuten zuen beria, baina, bueno, osea, ez zeuden naztuta estilo horiek, eta hau niretzako izan zen, la hostia, porque, bueno, talde punki batzuk ere gustatzen zitzaizkigun garai hartan, ez? Hola, GBH, eta, bueno, hemen inguruko Rip, eta irutzi zitzaigun ere kainerua, ez? Motorhead gustatzen bat zitzaizun, Rip ere etzeon hain urruti azken finean, ez? Claro. Eta hau izan zen, honek batzezun dana, ez? Pixkat metalaren, bueno, riffen rollo hori, baina aldi berian punkaren zikintasun hori. Eta velozidade hori baita, ez? Tupa, ze hori. Hori da, abiadura, hardcorena, eta esan, gu 16 urtekin, kristona hori izan, kriston revoluzioa. Eta justo koinzituzun gu taldia egiten hasi ginala, eta musika estilo hau esautu genula. Bere astapenetan. Eta izan zen guztia, guk hau inberdeu. Eta orduntxel, gure lehenengo abestia sortu genuna ja estigiakin, Metallicaren ja eragina zeukan. Gure modura, pixka suabeago eta hola, baina tupa hori egiten saiatzen ginean, eta horako marruak, eta ja hasi ginean, ja pixka estilo hori hartzen, eta bueno, gerora konturatu naiz, uste izan ginala lehenengo thrash metal taldia estatu espainolean, porque uste gara hortan ez zeola besteik. Ez nik deskubritu behintzat. Gero bai etorri zian, Legion eta Mur ez dakit trasha, baina hola saltze zuten, beste talde batzuk, baina momentu hortan ez genuen ezautzen. Eta, kasualidade horrengatik izan zen, irrati programa hartan grabatu nulako Metallicaren abesti hura. Eta, hola hasi ginean, egon ginean, ja izen bat edo hartzen jun ginean, garai hartan nahiko kontzertu desente egin genituen egia esan. Jendea hasi izan ere mosh pit deitzen zitzaiona egiten gure kontzertutan, eta slam diving eta eszenariotik salto egiten, eta ordura arte etzan hori egiten, gutxi metal kontzertutan, ez? Eta, hasi ginean, hasieran bai esan dizute den bezala, jute ginean berbena taldetara eta algin dituen gure lau kantak edo jo. Lehenengoa izan zen hori ekusekin, bigarrena izan zen Niko Esar eta Minxoriak, jotze zutela hemen San Pelaioko jaietan eta berdina genuen, intermedioan gure lau kantuak jo. Eta gero, ja hasi ginean, nik uste izan ginala ere, gaztetxe batian jotzezun lehen metal taldia hemen, ze gaztetxetan bakarrik punkiak eta jotze zuten gara hartan. Eta goratzen naiz urte zahar gau batian parandaiten ezautu nula Urnietako gaztetxeko tipo bat, Kopetaz, izenekoa, ez dakit nun ibiliko dan gaur egun. Eta hantxe hitz egiten dauta beste, eta behar metalerua zan, eta guk talde bat genekala, eta dauta beste, elkarrei belarria jaten hantxe, eta zantzea, urnietan gaztetxea dakauta, nahi behazue kontzertu bat egin da? Venga. Eta, hola lortu genuen gure lehenengo kontzertua gaztetxe batian, eta izan zen ikaragarria, goratzen naiz, inguruko batzuk ja entzunda zeukatela gure berri, hola, Lasarteko jendia, eta horiek izan zen gure lehenengo fanak edo, eta hantxe juntzian, eta kristona antolatu zen, goratzen naiz, zerbezak eganite zutela, iretik, jendia hor, eta dana eman da, eta kristona izan zen, handik gutxi gai, hasi ginean, beste gaztetxe batzutan ere lotzen kontzertuak, ezagutu genuen ere ikasten nuen handoengo tipo batekin, eta horrek ere,
eragina edo zeukan gaztetxean, eta, Mhm. bueno, lortu zigun ere ondoengo gaztetxean, eta, hola, hasi ginen, batez ere gaztetxetan, Elgoi Barren bai, eta, bueno, hola, izen bat egiten edo, eta, bueno, azkenean, izen desentia, bueno, gure mailan noski, baina, bueno, famatxo bat edo lortu genuen gure inguruan. Ebazuela movimentu bat horrez, bai, azkenean. Bai, eta gaina hasi zaina jendea pixkanaka musika estilo hori ere ezagutzen eta entzuten, eta gara, haientzako zan, entzun berri Metallica eta olako taldeak, eta de repente Euskal Herrian deskubritzen zuten base hola, zarautzen olako talde bat, eta bueno, etortze zian kontzertutara, eta bueno, sortu zen nahiko giro guapua. Gero, bueno, arazo batzuk izan zian, heroinaren garai potentiak zian ere, ba, taldekide batzuk ere erori zian, heroinaren munduan, eta bueno, horrek sortu zituen arazo batzuk gure artean, gero arazo pertsonal batzuk ere, oso gaztiak ginen eta oso odol berokuak edo esan dezakegu. Eta azkenean ba hori, bai heroina, bai arazo pertsonalak eta musikalak ere esan dezaket ere, ze ni hasi nintzen igual hardcore alde hori, bueno, gehiago erakartze zidan, ez? Mhm. Metalaren partea baino, eta nahi nun zerbait zikinagoa eta azkarragoa egin. Haiek nahi zuten thrash metal elaboratuago bat egiten jarraitu. Eta, bueno, azkenean banatu egin bueno, ni aldein nun taldetik, eta orduan sortu nun anestesia, eta sortzian, 3 urte beranduago. Eta, bueno, orduan elkartu ginen, nik bajotik gitarrara pasan nintzen, ze ordura arte bajoa jo nun. Eta, bueno, erosi nun gitarra bat, nire BC-ritxa, Slayerren formakin, hola. Eta, bueno, nik idearik ez, gitarra jotzen, ez da klase bat eta ez da ezer, baina, bueno, leheno aipatu izuten bezala akorde de quintas deskubritu genunian eta distorsio pedala deskubritu nun horrekin Horrekin dana ja tope. ipaltzala. Behintzat gu nahi genuen estiloan. Eta orduntxe, ba, hola hasi nintzen, eta beloki zala gure kuadrillakoa, estigiaren kuadrillakoa, baina inoiz etzuna jo instrumenturik eta ezer, baina gustatzen zitzaion bateria jotzea, bueno, tarteka lokalean jartzezan hor tontuan egiten, hola. Eta esan bueno, ingo aldeu zerbait, eta hola hasi ginen. Osea, nik inoiz gitarra jo gabe, beak bateria inoiz jo gabe, eta detu genion, bueno, ikutsi genuen Dani Kalian, esautzen genuela metaleroa zan, herrikoa, eta hola, guri estigiari marrazki bat intzigun, eta logotipua, eta hola, eta bagenekin lagun batukin zebilela ere lokal batean elkartzen hor, gitarra espainolakin eta ere pixkat jolasten hola, eta aipatu genion, eta berak etzeka inungo esperientziarik ere. Eta esan genion, ezaute aldezu norbait hola bajoa jotzen duna, eta zantzigun, ni etzekin, ezer, baina gogoa zeuzkan. Eta hasi ginen, hori, hiru musiko, idearik ez geneukana gure instrumentua. Lehenengo ensaio hori, zeizengo, kristona, Eta, ez? ni nintzen esperientzi pixkan neukana, bajoa jotzen ibili nintzalako, baina gitarra zero, eta beste bilak zero patatero. Eta, baina kurioso izan zen, ze hasi ginen eta ni goratzen naiz, grauta dakat buruan, ensaio bat eta gero, garajeko bidean gero, ateatzeakoan, esan niela eta konturatu nintzala, ostia, zerbait dakau. Osea, ez dakau puta ideaik jotzen, baina nik somatzen nun han zerbait sortze zala. Zerbait hori, ez dakiguna definitzen, baina bazeola hor Magia bat zerbait. edo, ez? Eta egia da, bueno, gure soinua, azkenean soinu propio bat edo, bueno, esan dezakegu igual garatu genula, orduan gure soinu horren astapenak zian, eta ja antzemat esan hor bazeola zerbait. Bai. Eta, bueno, esan beharra da ere, esan beharra dago, berez bajutik gitarrara pasatzeko arrazoi nagusia, hementxe atzian dakaten ampli hau dala, ze nik bajoa jotzen nun Marshall ampli honekin, eta bueno, bajoantzako gustatzen zitzaida, baina bereziki ez zitzaien iruditzen kriston soinu ateatzen nionik, baina behin okurritu zitzaidan gitarra entxupatzea, eta flipatu nun. Osea, gitarrakin, bost distorsion DS1 naranja horrekin
nahiko txatarreroa da, baina hau nola da, bajoa amplia dan grabekin, kombinazioa San Kristona, eta orduan deskubritu nun soinu bat, esan nula, ostia, nik talde bat inberdet gitarra jotzen. Eta berez, errudun handia, gitarra jotzen hasteko amplia behar da, eta anestesia sortzeko orduan. Hori kuriosoa da. Kuriosu, bai. Joder. Pixkat, ni hemen egon itxean saioa bukau arte, hau dana entzuten. Pixkat baita nire betiko zehara eramateko, konposizioei buruz, klaro, talde askotan egon naiz, Estigian, Kuraian, Ego Horriaken, baita ere apunta dagoia tortik Bikate, Matxura, eta, klaro, baina, zango, ire talde garrantzitsuna anestesia dela esan aldi hau, ez? Bintzat, ire talde kutxuna edo. Bai, denbora gehien egon naizena, eta, bueno, proiektu oso pertsonala edo izan dana, bueno, azken finean, ja, 36 urte dira, bueno, nire ideiak kaleratzeko bide bat edo izan dela, ez? Horregatik, nahi baik, galdera hauek pixkat anestesian ikuspuntutik erantzutea izango egokina, baina, bueno, nahieken bezala gain alde bai. Normalean, klaro, konposatzeko prozesu hori, imaginatzea deztala berdina, hasiera hortan, etzen uketenian instrumentuak inila ideaik, gaur egun ja, urte asko da makizkizuela instrumentuak inta hori, baina prozesua nolaek, etxetik etortzituk ideia batzuk, lokalean bertan bueltak eman eta lokalean bertan ateatzen dituzue, nola zike hori? Ez pentsa asko aldatu danik, gure konposatzeko modua. Aldatu dan bakarra esango nuke, gaur egun aldegula, bueno, maketa bat edo grabatu etxian, bueno, normalean nik konposatu izan beti, eta leheno juten nintzen lokalea, etxetik ateatako idea batekin edo, eta, bueno, erakusten nien, rifau batea dut, eta beste. Gaur egun ja, bueno, ordenadorian moldatzen dut maketa bat, eta eramatei, ja, bueno, dana egin da. Baina normalian nik, eta lokalian ez dugu konposatu izan normalian. Badakit dela talde batzuk elkartzen diala lokalian, eta azten dia hor pixkat improvisatzen, o haber zeateatzean. Guk ez dugu formula hori erabili izan inoiz. Ez dakit zergatik, bueno, nik konposatu igual bakardadian edo igual lasaio egiten dut, ez dakit, etxean eseri, garai hartan gitarra espainolakin konposatuko nituen, hasieran kanta gehienak. Eta, bueno, edo idatzi papertxo batian, edo, porque orduan, bueno, kaset batian igual grabatu ere egiten nun, ze mobila ere ez genukan nuendik. Claro. Eta hola, edo batutan, idatzi paper batian mi, la, re, eta hola. Eta hola ite genuen. Eta gero, lokalian, pixka danon artian forma ematen jun. Eta berez, funtzean ez da asko aldatu, modua egia esan. Esate dizutena, bain garon, maketatxo horiek edo alditugula egin aurretik, baina bestela, bueno, antzekoa izan da. Eta lehenengo elementue, zein izatek, beti gitarra riff bat, ala egondek kasun bat, letra batetik, ala melodia batetik atera izan dago, eskika, anestesia oso melodiko gara ez teko, orduan, igual melodia batetik ez, baina beti riff batetik hasi zeate. Hori kuriosua da, a ber, justu gaur egun naiz Paco de Luciaren dokumental baten zati bat ikusten, eta beak esatezun, berari izan ziola beste gitarrista flamenko mitiko batek izan ziola oinarria erritmoa zala, ez, musikan. Eta Paco de Luciak ritmoaz aparte ze gauza egite zituen, baina bai egia da anestesiaren musikan bai oinarria erritmoa dala, nire ustez. Orduan, hau esate izut, arrazoi bategatik. Egia da, normalian nik riff batetik hasten naizela konposatzen, baina konposatu izan ditut kantu batzuk bateriakin, osea, ritmoan pentsatuta bakarrik. Osea, nik oen gogoratzen naiz, abesti konkretu bat, bueno, azken aldikoa, baina inoiz baino gehiago kantua adibidez, zirkulotik espiralerako diskokua, lehenengoa. Baina kantu hori, konposatu nun goiti bera, bateria. Osea, pentsatu nun ritmoa, turruta, takatuka, tuturruta, turruta, tupatu, tun, takatun, pentsatu nun nola. Bai. Eta gero sartu nizkion notak. Eta orduan, nire pentsatzeko modua
oso ritmikoa izan da, eta bueno, ni berez gitarrista naiz, baina gitarrista ritmikoa naiz ere, nik ez ditut soloak egiten. Claro. Orduan, bueno, beti esan izan dut prometan ere anestesian musika jositekela makilak eta harriekin, osea, esan trogloditek altzutela musika hau jo, osea, ezkenean da tokun konkutan, tonkon, oso ritmikoa. Notak askotan dira, como, bueno, ritmo hori betetzeko beste Azteko, bai. herramienta bat, baina ez da melodia, ez da oinarrizko izaten. Esan dezun bezala oso melodikoak ere ez gea, ez? Vale. Eta hori esan degena, bateria bat, kantu hortan adibidez, bateria sortu alarengo, bateria hori, bateria baten sortuan, ala buruan aukeban ja ritmoa? Buruan sortzet, eta teknologiai esker, idazten dut MIDI bitartez ordenadorian. Ez, bateria jo izan dut alde batean, baina olako ritmoak jotzeko... Hori, pentsatzi jotzi baino errezo, ez? Buruakin errezo ite ditut eskuekin baino. Horiek. Hau galdera hau, sin más, eta nahi inoizio bat, baina lehen hau off the record esaten dena, komentadiak, eta ja basegat erantzuna izango ala orokorrean ezetz, baina teoria musikalik badakik eta erabilidek inoiz konposatzeko, ala normalian eskuak eta belarriak eramate duten lekutik konposatzek. Hori interesgarria, porque, ni berez, lehen esan duten bezala, solfeo ikasketa askat, txikitatik. Solfeo 5 urtiak nitun eta pianoko bizpairu nitun. Orduan, oinarri musikal bat banekan, orduan, hasi nitzanetik gitarrakin ere, bueno, banekin zeintzan do, zeintzan sol, notak, bueno. Baino gitarrakin oso modu, bueno, oinarri hori izan da, baino oso modu intuitibo batian edo hasi nintzan jotzen, ez? Ez dut inoiz gitarra klase bat jaso, esan duen bezala. Eta, de hecho, beti eukidet, bueno, hor kontraesan hori edo, alde batetik, iruditzen zait, ikastia, bueno, aberasgarria izan daitekela, ze ikastiakin, deskubritu ditzakezu gauzak, baino, aldi berean, klasia jasotzea igual da, ja, bide bat markatzeko modu bat, igual, ez? Estilo bat, segun zeinek erakuste dizun, igual, estilo batetik eramango zaitu, edo. Eta, en cambio, libre jota, da, basatiagoa. Inoiz ez dit erakutsi kontraesanak kantuko riff baten moduko ezer egiten. Hori, hasi naiz ni, eskua juntan tokitara, eta orduan, iruditzen zait, bueno, igual, zentzu batean edo, autentikoagoa edo izan daitekela, ez? Ze azkenean da, tripetatik ateatzen zaizuna, ez da kasu inungo referentziarik. Adultera gabe, ez? Dala directamente... Ez dizut esan, hobeto egin horrela, porque hola sonatzen du ondo, ez indet, nire entzundako musikakin eta dakaten barruko oinarri horrekin, ateatzen zitzaidana inungo referentzirik gabe, incluso naita esango nuke desikasi bezala nahi izan detela egin, ez, musikan. Bueno, ikasi nun harmonia eta pixkat ere, baina hori ez eta aplikatu izan inoiz, edo ez behintzat konstienteki. Ina izan dut askoz, bueno, hori, naturalagoa, o basatiagoa, edo ez dakit, improvisatuagoa. Eskatze ikena baitara igual momentu. Bai. Eta hor, bai pentsatu izan egin inoiz, hostia, iluntasun geixo nahi ideat, edo hemen zati lasai emat, eta igual nota konkretun batek lagundudik riff hori iluna hoiten, osea, hola bilatu izan dek, edo direktamente dek, eskua mendik jundek gustau ziten hola sonatxeiken eta aurrea. Hori oso galdera interesgarria, ze iluntasuna aipatzeikela, claro, ni hasi nintzen hori, metal musika entzuten, ja, bueno, lehenengo rock musika edo, 12-13 urtekin edo, eta gero ja metala, gehiago 15-16kin, eta deskubrimendu potentia izan zen, adibidez, Black Sabbath, ez? Bueno, nire oinarrizko 3 taldiak metal munduan izango liratezke
Led Zeppelin, Deep Purple eta Black Sabbath. Mhm. Niretzako hori da oinarria, behintzat nire belaunaldiarentzat edo, ez? Edo ezagunen hartzialako ere estilo hortan, edo. Bai. Eta bakoitza zeukan bere ikutua, ez? Igual Zeppelin bluseroagoa, bueno, Purple ere holako oinarri bat ere bat zeukan, baina Black Sabbathek zeukan beste puntu bat, ostia, hor ilunagoa, eske histori aipatu dezunean horrekin goratu naiz, ostia, iluna. Eta claro, iluna, ostia, iluna. Eta gero ere, dokumentalen batean edo entzun nion, ez, Toni Iommi eta. Claro, Black Sabbathen lehenengo diskoko lehenengo kantua da Black Sabbath kantua. Eta hor, nire ustez, lehenengo 3 nota horiekin ja zabaldu zen beste mundu bat, iluntasunaren mundua. Ez zuten nahi asmatu, gero entzun izan dut hori medieboan edo base hola ja, incluso debekatuta zeon nota hori, la nota del diablo eta no sé qué es. Tritonoa, bai, tritonoa. Azkenean, tono horti bat geistea kintari, ez? Hori da, Azkenean, atu den momentu bat, zan, hau, ez? Oktaba, baino gero, nota hori, ez? Eta de repente, horrekin, sentitzezu zerbait, kezka bat edo, Bai, ostia, zerbait iluna, zerbait kezkagarria, zerbait ez dakit nola definitu, ez? tentsio bat, Eta ez? nire, Tentsio bat. Ba hori da, tentzio bat. Eta niretzako hori izan zen, deskubrimentu bat, ostia, eta fijatzen bazeate, anestesiaren musikan une oro dago azkenean hori. Eta gero, adibidez, leheno aipatu den thrash metal hortan, Metallica eta holako taldeak zeuden, Exodus eta bar, baina adibidez, Slayer taldeak aplikatzezun hau thrash metalean. Erabiltzen ditu alterazio asko tono ordilan. Nik esaten detena da puntutik kanpo jotzia, ez? Gitarrak egitze ditu mastilan puntuak, Hori da. eta puntutan normalian musika polita sonatzen du puntutik puntura, baina erdian gelditzen basea hori da deabruaren nota hori edo, ez? Bai. Eta anestesian beti gaude puntutik ateatzen hor sonatzeko puntu ilun edo horrekin. Bai, pixkat galdera horreati zijoan, ze azkenean anestesia entzun da, ja, nabarmenadek bilatuta dagola, ez, iluntasun hori badagola, orduan galdera guan pixkat deken totalmente consciente bilatu nahi iluntasun hori, edo deken ja, incluso, ja, gauza bat ertetzen una natural fluidzeuna taldean bertan. Edo biak, nahi azkenean. Hori da, biak, azkenean jotzezu, belarrian ondo sonatzen izuna, edo atzegin ite zaizuna. Eta nire kasuan, azte manaiz rip batekin, horrea juten nahi zenean sonatzen dit atzegina, nahi. Osea, augustokoa, ez? Ja. Zaten dut, hola, jote bat, sol, do, re, oso ondo, Ramones ere flipatzen nau. Ja. Ramones beti da puntuan, da justo beste muturra, ez? Baina, keston tematuak dira. Horrekin ere tematuak itia dela hostia dago. Baina, ni azten nahi zenean, zeitudan, juten nahi zenean nota ilun horietara sonatzen dit ondo, atzegina, edo egokila, edo nik nahi deten adierazteko egokila bintzat, ez? Bai. Eta orduan, nazketa bat da, osea, konstiente bai, baina nahi gabere horrea juten zaitzeituan, porque hor sonatzeit ondo. Vale, beharki. Beste galdera bat ingo hau pixkat kompozizioa lotuta baita, baina gero euk ezer gehiago komenta nahi baek gai honi buruz, libre izateko. Vale, haudek kanaleko, bueno, movida iteaten movida ontako galdera klasikotako bat, haudek 3-4 galdera guztiei bai etxezizkoatenak, eta haudek galdera, anestesia zerdek, demokrazia bat ala diktadura bat? Diktadura hutsa. Diktadura hutsa? Noren diktadura? Ire diktadura? Pentsa, bai. Bai, nahi zabaltze jau pixkat. Bai, segi. Elabora. Elaboratu, hori da. A ber, gu, hasi ginean, 88an, leheno esan deten bezala, talde batean jotako bakarra ninitzan,
eta haiek ez zuten inoiz jo. Eta, bueno, egia da, bueno, nire nortasunagatik edo nik beti eukidet iniziatiba, edo, bueno, ideak, edo, bueno, gauzak sortzeko, iniziativa hori, adibidez, estigia taldean ere, bueno, inork esan gabe edo bukatu nun nolabaiteko, bueno, liderra edo izaten, nik neuskalako idea asko, danerako, bai kantua sortzeko, bai gauzak antolatzeko, bai ekipo bat erosteko, bueno, ez dakit, iniziatiba edo. Eta bueno, anestesian hasi ginean ere, alde batetik esperientzia gehien neukana nitzalako, eta, bueno, nortasun hori edo neukalako, zeituan ere, bueno, ni izan bueno, pixkat edo manejatzezuna edo, baina ez izan inposatutako ze, bueno, hemen nik aginduko jat eta zuek obeditzea. Inoz ez da hola planteatu baino, bakarrik nik iten ditun gauzak, bestiak ez, orduan, bueno, nik indakoi jarritzen genien, ez, danek. Eta hola izan da, eta azkenean, bueno, hori bihurtu da ere funtzionatzeko modu bat, orduan, egila da, askotan, gerrazietan aite hitz, naiz inkluso esparru gehiago abarkatzen, gero ja musika teknikoa da, azken diskoak nik grabatu ditut, bueno, diseinuak ere nik ite ditut, bueno, osea, igual diseinaore batekin, baina nik esandako gauzekin, eta bueno, manari erran ni naiz, bueno, azkenian gauza guztiak nik manejatu ditut. Eta bai, bueno, nolabait esan daiteke, hitz batian esan nahi bazu diktadura, bueno, bai, baina balare, diktaduraz pixkat bereizteko bai izango nuke, inoiz ez dietela inor behartu gauza egitera. Indet, bueno, seduzitu edo konbentzitu edo gauzak erakutzi, eta, bueno, sorte honez gustatu zaie nik indako materiala eta musikala eta dana, eta, bueno, orduan, bueno, haiek aztekenian haientzako ere komodoa izan da, nik iten nulako dana, eta haientzako, bueno, gustokoa zala, eta orduan, bueno, hola, funtzionatu da. Gero egia da, nik beste talde batzutan ere jo izan detela, Nebu Gorriak, Kuraia, eta holoako taldetan liderak beste batzuk izan dira. Eta oso gustokoa nik ere, ze konfiatzen badezu, gauzak sortzen ditun pertsona horren talentuan, claro, niretzako bakarrik interpretatzea besteak ematen diten kantua gustatzen bazait, gozada puta bada. Eta orduan, bueno, bi gauzak gustatzen zaizkit asko. Ematen baiazu temazo bat eta salten baiazu, venga, hau hola da, atea, dela hostia, nik gustua. Gaina responsabilidade gutxiokin, lan gutxio, erretxago, eta tal, gozatzea. Baina beste alde batetik ere, nire musika propioa sortzeko beharrare sentitzet. Orduan, hor behar ditut ere nire proiektu propioak izan. Hor izan da anestesia, baina, bueno, matxura, bikate olakoak ere, proiektu propioak izan dira, ez? Eta, bueno, hor ibili naiz bi mundu horietan, bai, obeditzen edo besteen musika jotzen edo nire musika erakusten bestei. Aurreko baten, eta eski gogorarazizik esan degenak, entzunean tipo batek esan deziala, lanik egin gabe ezin dek liderra izan. Hau da, liderra askotan dela lan ekstra bat edo lan karga bat bere gain hartzen duna, orduan lan hori egiten duen momentuan, baina lidergo bat dela hartzen bestekiko, bestek ez daugatena, ez? Hoxe, esan deuna, modu natural batian. Nik iten nun, besteak etuten iten, azkenean nik itet. Horiek. Bai, eske alaek. Ez ditugu hola arau batzuk jarri hori hola izateko, da, bakoitzaren izaeragatik, gertatu da hola. Oin, teknikaren atalea pasago gaituk, baina lehenengo, hemen ziok txatian, etxekat Twitch ez ezautuko segurazki plataforma bezala, baina, bueno, zuzeneko plataforma bat, momentotan 16 pertsona zeude guri behira, eta 16 pertsona gaude, bueno, jaiaritu batek ezateik gabon, haze konbidatu puska, eta batek ezateik gora Kuraia, gaur bertan egun sentidan abestia bateriaz jotzen ibilinaz, ezateik. Bermio makinaak. Eta gero, River Rock galdetze ziuk,
A ber, zer deritzikoen Merina Grisek egindako bertsioaz. Egun sentianen bertsioa. Bueno, kurioso da guain, de repente egun sentian kanta ateatzia hemen, ze aipatu berra dakat, ire bideoak ikusten, deskubritu Vale. niala egun sentian nola jotze eguan. Tutoriala. Ondo altziok. Nere duda, nere problema bakarra hori. Ondo altziok. Gauza bat esango ja, ni kuraian jotzen nun, baina bajua. Ja, bai, hori basekiat. Gitarra Joseba jotzen nun, ni inoiz ez de abesti hori jo gitarrakin, de hecho, enekin nola jotzen zan. Eta ikasi nian, irekin ikasi nian. Paisea, isilik hona. Beitu inua benetan. Bai, gitarra jotzen iri eskerri ikasi nian, egun sentian kanta. Isildu bai, hori Bai. ilusixu intzikena honek, tio. Hoi, ba, neire, bai, esan nian, porque nik inoiz ez Hostia. ziot Josebari galdetu, nola itek hori, jotzen nian bajua, eta listo. Eta inoiz enitzan saiatu ere ateatzen. Ja. Eta de repente ire bideo ikusen nian da, hostia, behitu ingo eta interesgarri eta, jode, puta madre, eta zintzuan da. Hostia, de repente, egun sentia jotzen da, guai. Eta nik uste dut, bai, de la hostia ite iguala, porque Bai. zendik behintzat oso ondo, bai. Drop den jotzen zen utela hori bai, ez? Bai. Drop den. Bai. Vale. Orduan segurazki ondo ziok. Bai. Nik uste, bai, sonatzerik de la hostia, bai. Jode, eskerrik asko, tio, kiston ilusixu intzik Iri, benetan. nahi erakusteagatik kantu hori hainbeste urteta gero. Ba. Guazen nahi tekniken atalea, ze bestela bendik lotza bengo nauk. Esan. Ez, baina erantzun ningo jau, galdera, Merina Grisek. Bai, hostia, bai, arrazoi hau barkau. Eskekun gaitu gaur por las ramas, Bai. Nahi etorri zantzai jendia, en plan, hauze, hostia, ze mierda, kurai autotuneak indaola, eta nik ez dut hola pentsatzen. Nahi dela hostia irutzen zait, incluso, bueno, nola baiteko ohorea edo sentitzen, gaur egungo gazte jendia beste musika estilo batzutan dabilena, gure musikan, bueno, hor belarria jartzea edo gustatzea, ze bertzio batin badute, zoze ikusiko ziotelako kantu horri izan. Eta... Ez que kiston temazuek, kantu horiek. Ez que oso kurioso izan da, hori ere fenomeno bat izan da, nire talde guztietan ez dela inoiz gertatu horrela esango nuke. Osea, kantu batean konzentratzia hainbeste, osea, kuraia, eta izan zituen beste kantu batzuk nahiko potentiak bizigera, eta niere, eta kea, eta holako kantak, baina egun sentian egin gertatu dena, inoiz ez zain gertatu, hainbeste jenderi gustatzia kantu hori, taldea desegin da gero hain, zenbat tabernetan da, zenbat tokitan irratitan da, entzun deten kantu hori, zenbat jendek esan diten, bere kantu favoritoa dala, bere bikotean kantu kutxuna dala, no seke da, osea, izan da fenomeno bat oso kurioso, eta 7 eta piko minutuko kantu bat izateko, oraindik eta arraroagoa, ze hitak izaten dira 3 minutukoak edo. Bai. Baina fenomeno zerbait dauka kantu horrek, bai. Eta guain nahon lokal hontan bertan grabatu zen kantu hori. Egarra hori. Nik, egun sentian asko gustatzen zite, baina kuraiako nere kantu kutxuna, esango nik idala ezin gelditu. Ezin gelditu asko gustatzen zite, asko. Bai. Soloa, daukan soloa, tin. Joseba, bai. Makina. Neria igual ni ere izango litzake. Ni ere da lehenengo diskoko lehenengoa, eta niretzako hori da ostiko bat muturrean, hola. Ez que kantu honak asko zaude, kuraia... Bueltau galtzate inoiz. Janik galdetun goiat. Baitu, ez ziatek inoiz galdetu. Bai, hori... Kompromiso epe, erdi bromatan esan. Jotea juten nahi zen herri guztitan, arraroa da ez galdetzia hori. Eta, bueno, nik uste ez gala bueltauko inoiz, baina auskalo, zenbat buelta emate dituen bizitzak. Horri, esperantza txiki horri helduko zau orduan. Aurra zeiko jau. Teknikan atal hontan, zimaz, galdera batzu dituk pixkat, hori, gitarrakin daukeken erlazizui buruz. Adibidez, lehenengo galderiek, teknika rutinaik baldaukaken. Baina, bueno, beste era batea galdetuta, gitarra bat hartzek egin eskutan ze jotzek. Esan beharra dago, nik ez detela entrenatzen
gitarra jotzeko. Osea, jendea egoten da eskua egiteko eskalak edo teknika hobetzeko, ni zero. Ni gitarra hartzen baet bakarrik da kantu bat sortzeko. Mhm, Osea, ez ditut orduak sartzen teknika hobetzeko bat ere. mhm, Aspertu egiten dago, ez dakit, gitarra erabiltzen musika sortzeko. Bueno, batzutan etxean lasaietako lautxorra da egiten, baina bueno, lautxorra da horiek egiten askotan sortzen nabil ere, ze askotan nahi gabere bai, riff bat ateatzen zait, eta orduntxe mobilan grabatzea, o lo que sea. Eta orduan ez dakat, hola, ez dakat hori, rutinaik edo, ez dut entrenamendu bezala inoiz erabiltzen gitarra. ados, Orduan, ez dakat. ados. Eta teknika gogokoena, edo gehien gustatzen zaigena gitarran jotzea, bai anestesian edo orokorrean etxina honean. Hau basekat, nola, lehen aipatu egin ez aizela oso teknikoa de per se, bueno, txakiat, igual baziok zeo ze... Niretzako deskubrimentu bat izan zen, kristona gitarrakin hasi nintzanean, alde batetik lehen esan duen bezala, akorde de quintas, bi bigatzekin ja sonatzen zula power chord horietako bat, rock musika, rock musikaren oinarri hori ez. Mhm. Distorsio pedalakin noski, eta gero, bueno, gaur egun gure garaian tapaua deitzen genio, gaur egun palmute deitzen dio jendeak, niretzako hori izan zen deskubrimendu kristona. Ze, claro, justo transmetalakin hasi ginean Metallicaren oinarri kristonari esan zen hori, palmute hori, tapaua, soka tapatziana. Eta nire gitarra jotzeko estiloan oso nabarmen dago hori palmutea. Eta gero, gitarra jotzea ere, ohituta gaude, bueno, akordeekin jotzea ez, gitarrakin akordeak egiten dira. Bai, Minimo bi sokako akorde hori, de quintas esan deuna. bai. Baina nire asko gustatzen zait ere, soka bakarrakin jotzea. Bajua izango baliz bezala, nik riff asko dazkat ere, soka bakarrekoa asko ez dakit, baina batzu bai. Mm. Palmutea ere soka bakarrekin egiten, baina sueltuan ere askotan soka batekin indako riffak ere asko gustatzen zaizkit. Hau, kuriosidade bezala guk diskoa grabatzen egun itxean ondela hilabete batzukola, eta guk itea metalcore, bueno, nahiko drop C eta nahiko lodixe. Eta, klar, direktun beti, zea jotzei, hau, kinta osu, ez? Eta tekniku izan zioan, ez. Hau, grabau, toka baten bakarrik. Hori? Konfia unekin, kaso, hobeto son haukoik. Eta, ostia, gero egizek, bi gitarristak bakoitzek bere partie soka baten egin de, kontundenti oso natze ziala, kintakin egin de baino. Da, enian, ez gauzea ez detena inoize ulertuko, nik uste, baina ala, Ja, igual que yo konzentrazia dana notan edo bai. Bai, etxekeat zerreatik izango baina askotan beti kintak jotzeko behar hori bezala daukegula metal rock mundu, baina batzutan izan degena, enan soka batekin marabila egin daizkela. Bai, nahi asko gustatzen zait sortzean soinu hori, bai. Vale. Eta, aparte, errexo dala, egun zerrif jotzeko ere soka batekin, biki baino. Eta baziok teknika bat edo zehozek saiatu izena ikasten da ez tekena lortu, esan dekela, etzik merezi hori ikasten jartzeik. Edo ez aizen joiz aiau puntu horta. Bueno, adibidez, ez dakit, soloak, punteoak itia, beti nahiko pereza eman dit. Claro, gu hasi ginean, ni bajutik gitarrara pasan itzanean, estigian bajoak jotzen nuen, eta hor bi gitarristak bai ite zituzten soluak. Bi solistaren, euskal rollo Slayer eta hola. Solo asko zian bat hasi, besteakin tartekatu, eta hola, tipiko Slayer. Burruka hori, ez? Bai, eta baina pasan itzanean gitarrara, lehen esan deten bezala, ja gehiago, hardcore kaineroagoan oinarrituta edo, zentratuta. Eta puntuoen rolloa gila zan, ez zian bat ere deitzen. Eta, aparte, ikusten nun hortako bai behartzala teknika gehiago, ez zan bi akorde de quintas egin eta palmute bat eta listo, bertzan bai entrenatuta. Alde batetik alperkeiagatik, baina bestetik ere enulako beharra ikusten, anestesian kantuak ez dakate solorik, baina ez diete solorako
tarte bat usteko beharra ikusten. Ez, ulertzeiat. Kanta pentsatzen denean, ez da pentsatzen, hemen estrofa, gero estribilloa, estrofa, eta bain solo. Ez ditutola pentsatzen, ez dut beharra sentitzen. Jarkorearen ere eragin handia dakau hortako, eta, bueno, gauza bat dala eta bestia dala, azkenean, adibidez hori da teknika bat inoiz ez dena garatu edo landu. Eta, baziok momentun bat, oin generalki anestesian, ze oin momentun aktibo haun talde bakarra anestesia, baina, bueno, egon naizen talde guztietan, pentsatu aldek, baziok momentun bat, kontzertuan jotzen aia izela, ja aia izena preparatzen mentalki, en plan de, prepara guai, ze zati hori iristen aidek, eta jo behardek. Egat esplikatzen dauken. Momentun bat, badakikena espezialki zaila daikela, edo zaila egitez daikela, eta, ja, egotea izela horre preparauta. Bai. Atxezantek eta buru bakuntzaitek zeituan. Bai. Ibidez, Eo nahi, momentu bat, favorez, oin esplikako ea dau, bale? Pisket raruek, baina ontsa esplikako ea ze pasau dan. A ver, honek funtzionatze ziken. Vale. Ah! Vale, esplikazizue. Hemen Twitchen jendik dirue eman legeik. Vale? Orduan, tipo batek eskerrik asko Mustang Bass. Mustang Bassek dirue emantzik. Eta orduan, nik premixo ez laitea jotakeko solue jo. Batzutan ondo hortetzeik, bestetan ez di ondo hortetzen. Orduan, eta kontuek nola musikia azteken sonatzen, justu hitzilen ahitzean da, ezuan ondo entendi, ezuan irea hotza ondo entzun gorratik moztu haut. Baina, esan zezatita eraman hau buruak. Jotake aberaztu arte. Bueno, hori zailezio hemen aberazti, hemen diru asko ez diat ikusten egitxe esan, baina, bueno. Enatxio gortak hori egitxe esan. Bai, broma ban. Sega. Kantu bat, hola, zaila guan eta egoten dituan pixka tenso kontzertutan, abidez, kuraiakin izateuan gizon psikodelikoa. Piztu da piztia diskokoa, 3. diskokoa. Ze, karo, kantu hori Josebak konposatu zuen, bana bezala, baina, karo, kabroiak bajoat intzun gitarrakin, galtu zuen maketan, karo, gitarrakin eta drop afinauta. Nik bajoa enun drop afinatzen. Ez, Uraian, ez. Osea, ren afinatzen nun, baina bajo osoa normal. Vale. Dana bajo osoa tono bat jetxita, ez bakarrik soka bat. Oituta neolako horrela jotzea, osea, hemen baldin bat esan suelto, hemen oktaba hemen izatea legita. Bai. Normal jotzea. Eta orduan, karo, behar jozun dropen eta gitarrakin entzun bajo hori tono nahiko, bueno, komplikatua edo zana, eta gero niko berrun hori bajuakin, soka potoloekin, eta drop izan gabe. Estandarren, ja. Eta bi gauza horiek ite zuten askoz komplikatua jotzen bajo linea hori. Inberri ditu marabila batzuk moditu berrun ezua, segundu dezima batian hemendiko nea, hostia, eta kiston zaila zan, eta egia da sufritzen nula, zuzenian, bai. Pena baek, ze normalin galdera hori jatenin gustatzen zitek konbidatuk zati hori jotzie. Baina, bueno, imaginatzea destegela baju horrezkure eukiko, así que, bueno, barkabengo jat, baina jakin dezakela, normalin, galdera hontan, hau galdera hodek, konbidatu pixke puteatzeo. Ez dakit, gogoratuko tenitzan ere, nahiz eta hemen baju hauki, gogoratuko tenitzan. Ja, ulertzean. Vale, oin, ingo jat, hau, dek nik dituzat testa, vale? Eta esplikatu jat nola zioan da nola bukatu eken. Daki zerran tapina. Bai. Vale. Ni nauk horren teknika horren frikazo bat, vale? Gehien bat naukekelako, zutagarren frikazo bat, orduan, bueno, asko gustatzen zitek, eta hasi nitxean, elkarrizketa hauetan nitxean tapinaren testa. Orduan, konbidatu eskatzen nitxoan iteko tapina. Baino,
Lasai, oraindik ezai nervioso jarri. Gero kontura honitxan, claro, hostia, bazio jende bat gitarra oso ondo jotzeuna, baina igual ez tekela solista. Ez? Orduan inean, bigarren aukera bat, horiek, adibidez, orduan, bigarren aukera izonan rifardoaren testa. Eta gero ja, hau etxek iri interese gutuko segurazki, baina gero ja ikusi nian baita ere badagola gitarrista perfil bat, ba igual, suabeago dena, edo arpegio polita egitituna, eta bueno, azkenean, hiru aukera horiek emango izkiat. Eo tapin bat, eo riff bat, eo arpegio bat jotzeko. Eskatuko jat. Euk aukera uzen nahi degen, eta euk nahi degen ajoleikek. Irurak gaizkin goin nizkin. Rifa ondo, Bueno, rifa igual erretxo. Iri rifa peatze, iri rifa ondo ingok. Bueno, osea, gitarra hartuko jat orduan. Bai, claro. Baitu, tapinan nik batzutan batilatzen lokalean iten ilan, Bai? Hau naiten, lagunak iten ilan. Joder, puta madre, sigo aquí. Bagua naiten. Rifa. Ministry. Garra. Eta arpegio bat nahi behar egite jat, Eisak, ja, hartara zea izango haiz, tripleti egin duen lelena. Hor da txada. Desafinauta sakat. Tranqui. Scorpions gaizki jota. Iba, aitzalek, benetan, tripleti egin duen lehen lengua. Hemendik gaur gaina aukera bezala emagoiat, nahi bak triplete egin leikek. Nik ustea lehen lengua izela. Igual ez. Hausartan aukelako, ez ona ikusi eken bezala. Azkenin, ja, iruroita piko elkarrizketa inditxea, eta igual egongo batemat irura egin dituna, baino, tegiate. Nik baino beto ingo zituna, seguro. Bueno, hori jakizak, hemen danetik egon eta. Venga, galdera hau pixkat celebridek, vale? Baina, bueno, a ber, zer irutzezaken. Bietz extra bat euki berko bauan, nun da zeatik? Bietz extra bat, behatz extra bat euki berko bauan, nun da zeatik? Ba, sekreto bat kontauko ja. Vale? Horren inguruan. Extra ez, nei bihatz baten zati bat faltasek. Abai? Ai ba, Dios. Ai ba, la hostia, ne hori nekian. Bai. Hostia. Eta hau dakat, Tony Iommi Black Sabbatheko gitarrista bezala. Bea eskerra da, Bai. bea bere eskuan, baina behin jarri nuen hor Facebooken argazki bat, dakau eskua, igual abilok. Bai, Gaia, Tony Iommiren historia jakingo dezu, Bai. Bea, lan ite zuen fabrikan laneko azken egunean bihatza moztu zula, eta urduntxe gitarrakin hasi eta zehola, eta esan zioten inoiz ezingo zula gitarra jo. Eta bea jarri zan hor buru gogor, jarri zituen plastikozko botella baten tapakin intzuen hor nolabaiteko invento bat, eta Black Sabbath sortu zuen, tio, mira. Bai, eta musikan leyenda undinetakoa bihurtu dek. Bai. Olako historiak gertatu dela. Eta nik beha bezala, orduan, Ostia. nik, eskertuko nuke hau osorik eukitzea, igual. Oin gaizki sentitzen hau zen, nik hau enekian, eta, baino... Kontatzea anekdota, ere. Bai, baino, hostia, zea, bantxik en plan de, joe, kauen dios. Baino, alare, Tony Iommin zea hori eukitzea, hori, zea, nola esan, ze hitz esan, baino, bai, reflejo hori, eo jakinde pertsona batek hori pasauzakona gaurrea inaldizen dula gitarri puta madre jo, bai, igual, aurrea eta puta madre jo. Bai, gaina lehen uztan du Black Sabbath niretzako izan zen kriston eragina musika ilun hori sortzeko, eta nolabiteko lotura gehiago sentitzen dut ere haiekin, bi gitarristok dakagulako arazo berdina eskuan, ez? Bai, joe.
Oinengo galdera bat, hau baita galdera pixkat kontroversiala, hemen, kontroversiala batzuk, bi erantzun posible zaudek, eta batzuk oso seguru zaudek erantzun batekin, eta beste batzuk oso seguru zaudek beste erantzun batekin. Orduan, nahi da jakin nire erantzuna. Orduan, ire ustez zer dego bio. O kontzertu batea zer nahiko guan eman. Gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin. Claro, hor, esan berko litzake zer dan ona eta zer dan txarra, ere. Vale, bai, claro, matizazioa de, ezautzek, nire matizazioa diek, Academy marka ezautzek? Etiko Bai. Academy gitarra eta Academy amplia pak baten etortzeena. Bai. Vale, badek, Academy gitarra hori, igatzean dauken Marshallakin eman, eo nahi deken ampliakin eman, eo ik nahi deken gitarra pepinazoa Academy ampli horrekin eman. Ba, nik nire kasuan dudik gabe ampli potentia eta gitarra eskaxa. Vale. Ze alderantziz bai, nik iteten musika iteko Claro. berdetela soinu potente bat, ampli eskaxakin nahiz eta kriston gitarra mundiala izan da eniokeateako. Claro. Alderantziz berriz. Gaina, de hecho, ni gitarren markakin eta nire esperientziagatik, nire ustez askotan tontakei asko dago. Osea, tontakei esan nahi dute markismo edo asko, ez? Gibson, ez dakizen modelo, no seke, la hostia. Bai. Eta gero igual hartzen zu bat merkiagoa eta sonatzen izu dela, hostia. Bai. Dan inkluso hobeto, orduan, nik entzun arte, euki arte esku artean edo entzun arte nire parian gitarra baten soinua, ena izpilatzen asko markataz. De hecho, adibidez, kuraian, bueno, jakingo duzu, noski, Epiphone da Gibsonen serie, bueno, bajua edo merkia, ez? Bai. Eta Joseba, kuraiako gitarristak, Epiphone batekin jotzezun. Disko bat grabatu bergenun bakoitzean, uste zizkiguten ez dakizen bat Gibson, no seke, estudiora juteko eta tal. Beti bukatzen genuen grabatzen bere Epiphoneakin, Bai, Printzipioz, gitarra merkeago bat zala. Beste gauza bat, ez gitarrekin, baina bai, altabozekin. Anestesian hasieran geneukan bafle bat, eta erosi genituen altaboz batzuk, merkeenak, Beima markakoak, Valentzian indakoak, eta altaboz horiekin egin genuen baflia. Eta sonatzezun dela hostia. Eta zegoen, bestela Celestion, no seke, kriston altaboz marka honak, Marshall eta Mesagu, eta Fender eta erabiltzen zituztenak, bafle horrek sonatzezun dela hostia, eta ni bajoa jotzeko, grabatzeko, sartu nintzanean negu gorriak ekin jotzen, gure jarrera diskoa grabatzeko, eraman nuen bafle hori estudiora, izeta estudio zarrera, eta grabatu nitu nire partiak, eta gero gitarren txanda iritsi izan, eta berdina hau eskaten Marshallak, Fenderrak, eta probatzeko, Inigok eta Kakik, eta okurritu zitzaien probatzea nire bafle hori, Beima altabozakin indako bafle hori, merkena, eta gure jarrera diskoa, gitarrak eta bajoak daude, Beima altaboz merkekin grabauta. Bai, Askotan, entzun arte ez dakizula zein jateako jozun zukua. Bai. Eta hola da, eta ni gitarrakin ere, nire lehenengo bezerritxa, Japan series da, osea ez da bezerritx amerikanua garestiena. Nire bajo bezerritxa beti danik erabili izan detena Estigian, Neugorriaken eta Kuraian, bezerritx made in Japan da ere, ez da bezerritx ona estatu batutakoa, eta nire uste sonatzen du dela, ostia, bajo horrek, orduan, ez dakit, askotan entzun arte ez da jakiten. Ze hor daola, zibarita asko daola igual, ez? Marka, en plan de, zenbat eta garestio eta zenbat eta obio izen, espero duna, obio, entre comillas, esan nahiat, zenbat eta garestio izen, espero duna kalidade obio izen gola, eta ez daukela zertan ala izen. Nire ustez ez, eta guain dala gutxi ere, nire semiari erosi nion baju bat, eta justu, bueno, bera, inoiz ez duen jo, eta pixkate jotzen ikasten hasteko zan, eta erosi nion, nola da, Zomaneko marka hau? Harley Benton. Harley Benton hori, ez zitzaien etortzen. Harley Benton bat. Eta, zan, kiston bajo merkia. Eta iritsi zitzaigun da, kiston akabo hau ona daka bajo horrek. Eta sonatzen du, grabatzen izkiot kantuak hemen estudian, eta sonatzen du dela hostia, eta
incluso lineatik zuzenian bajoa, eta esaten, hostia, ez da zenbat euro ordaindu genituen, osea, miseri bat, eta, bueno, hori, askotan gauza merkiak ere sonatzen dutela. Bai. Ba, gauza bat ingo jau, ja azken atala faltazikuk, azken atala ja pixkat, justo pertsonalak eta influentziatik hitz egiteko tarte bat, ez? Ba, bueno, galdera ezberdinak ingo izkiat, baina bai nahi diatela atal hortaz hartu aurretikan, ba hori, pare bat minutu, 3 minutuz, jendie, ba bueno, entretenitzia. Haudek, hartu gitarria, eta eman egurre, jo, nahi degena. Daukek, hori, askatasun oso daukek nahi degena jotzeko, bale? Laztetu horrego nauk. Hostia, horretzakit, Nervioso ez garri, Bai, hostia, preparatu, Ondo, baino, ego zer jo, nahi degena, ontsen nauk. Buelta nauk. A ver, zatu kamara. Listo. Kabroia, embajada garra sartu dira. Ai, benetan? Hostia, deritxaki, hostia, Itria zabat pixkat, metalika pixkat, eta bukatu gure kantu bat jotzen. Earki, listo. Kontraesanak, gaina guain, gitarristan programa batian edo gaudela, joiaten azken kantu hau da kontraesanak, gure erantzun diskoko kantua. Eta, nire ustez disko hontan bai genula guaindik eta estilo pertsonalago bat guria esango nuke. Eta hau da lehenengo kantua, eta hau da nire kantu kutxunetako bat guria. Eta esan nahi diot jendiai, gitarristei eta olako erronka edo gaur egun challenge zain olako bat proposatuko diet, aber zeinek ateatzen kantu honen rifa. Eta irire botatzeiat. Zean rifa? Kontrasanaken rifa? Bai. Vale. Da, oin jodekenin iskutun jodek, Zezuan ikusten kamaran... Ustea baiet. Baina, bueno, bideok eta bat zeudek egila esan, Batzuk, esan berra, batzuk saiatu ditukela eta ez diela lortu.
Eta Pare bat, esan txuko, prometa esan, ez ezatea rif hau eta, bihatzen ziatek eta antzeko zehose, baino, zaila dek, porque notas cosas que zako, Vale, ezin eskoa, baina batzakak bere komplikazio jo, porque nota bakoitza aldatzen jutek eta... vale, baina, eske ja, hain aurreratute ziok gauze gatatzen, ez dira dezaten atako jatenik bai, baina, ez hautzek, eske, claro, egin leikeat, hartu kantue, eta ziok pagina bat deitzekena moses.ai, Moises! eta claro, horrekin, eta gero motel du, eta... Guain Moises horrekin trampazio egitea. Hori trampa, dude ezen trampa. Semia ibiltzek horrekin coverrak eta iteko, bai. Claro. Asko errazteik, ez daukek, igual, ez daukek bajuen resonantzi hori, da oso garbi aitu aldek nota zein dan. Bai, aztutan etxo bain garregun trampa horitia ziokela. Horrekin atako, ziokona. Alare, Bale, atatzen maia bialdu goiat. Ioko bideo bat da bialdu goiat. Bale? Ondo zio, eta bueno, chat, YouTubeen dagoen jendi eta YouTubeen zauten gitarristak, entzun dezu, premio igual dao lehenengo atatzen urantzako. Bai, gure azken diskoko kopia bat. Bale, este gutxi, Bale, chat, bakizu, entzute baldin manezu hau, saiatu, lehenengo bideoa beak okeia ematesionak premixua. Ezin da ez da nota bat ere fallatu, Horiek, bale. Hori, esan diaten bezala, ja jungatxu pixkat azken atalea, eta ja hemen gusto pertsonalatik itzen goi hau, influentziak, eta bar. Orduan, galderak, ez dituk berez oso galdera komplikatuak per se, baina bai batzutan erantzuna ez tala hain erresa. Adibidez, talde favoritoa? Bat baino gehiago esan aldek baita, baina, bueno, asko jota bi aipatu aldituk. Bat galditu esan diate hori, nik ez dakat talde bat, ez dakat. Badaude taldiak, nolabiteko mugarri edo izan dianak nire bizitzan, baina bat baino gehiago izan dia. Karo. Eta... Hiru esaten utziko janebak. Bueno, a ver, Sabat esango nian bat bezala, porque nik ite jaten musika entzako oinarri oso importantia izan de. Pero, bueno, Ministry da talde bat oso gogoko dakatena. Ze horrek ere deskubritu zidan beste dimensio bat elektronika eta rock gitarreroa nahazten, eta netzako ere kristo impactua izan zen. Judas Priest bere garaian ere heavy metal, nire ustez heavy metal hitza, oiek asmatu zuten British Steel diskoan niretzako da heavy metalaren biblia adibidez. Bueno, ez dakit, baina askoz gehiago gongo diat, eske, horiek esan pixkat mot gehatzen naiz. Lasai ze eukiko gaukera beste talde batzuk aipatzeko, ze oin urrengo galdera zitorrek, eta urrengo galderek disko favoritoa. Disko, Slayerren Raining Blood adibidez, izan zen disko borobila goiti bera, ordu erdiko disko bat, baino inungo desperdioziroi gabeko bat, osea. Eta horiek ere thrash metal munduan bai intzutela, ostia, pildorazo bat, thrash metal, hauxe, tupa kantu guztitan, asako, eta hori bai da disko bat, bai, markatu zidana ere, bai. Zea bezala, Slayer egin zunean azkeneko gira, etorrian Resurrection Festea Galizira, anin joan, eta izanen pasada bat, ze justu, de hecho, hasi ban ordu bete berandua zoalako tormenta elektrika, sinistak gelditu gabe, eta kontzertua jotzen hasi dituan, eta oan, Angel of Death, batea, tximista bat, ematezian, teknikoa joala, en plan, argien teknikoa ematezian tximista botatzen nahi joala, izenuan gauza bat, increíble.
Bai, Raining Blooden bukaran baziok ere, hor, ekaitza. Bai, horiek. Bai. Venga, oin galdetuko jat, pixkat, haunditik txikira itxik, kantu favoritoa. Kantu. Horre, enuke jakingo egitea esan. Ne bai kantukin gertatzen zait, edozein estilotan topatu dezaketara kantu bat iruditzen zaitena temazo bat. Mm? Hor bai ateatzen naiz estilotatik asko, ze kantu bat, osea, altzait iruditu temazo bat, Jackson 5-en tema bat, edo incluso popa besti bat, guain dela gutxi naiz entzuten, jendeak flipatu ingo du. Ez dakit nola kasualidadez topatu nun Alanis Morissette. Aha. Hola, pop, musika, pop rock, hola, de los 90, hola. Eta tema batzuk entzuten, eta esan, hau temazoa da. Edozein estilotan, incluso hori, la oreja de Van Goghen tema bat, ere, alduz pentsatu temazoa dala, o, bueno, ez dakit. Baina, nire tema kutxunak, hola, es que... Born Inside Ministryna adibidez, hori da tema bat, baina ez dazkatola gordeta, bote prontoa nahi naiz, etortzen zaizkiten temak esaten. Horregatik izan dira berez, galdera ez dala zaila, baina erantzuna... Bai, ateatzea porque ez que nik ez dazkatola grabatuta tema batzuk buruan, nire bizitzako tematua hoxe da, ez? Segun momentuan arabera eta beste, naiteke oso emozionauta tema batekin bolada batia, baino. Hainbeste ondia, goratzen naiz ere, ACDC egin gaztetan egon itzan, Let's Get It Up temakin, buelta eta buelta flipatu itezian, bueno. Black Sabbath, leheno aipatu dena hori niretzako da, la hostia. Ez dakit, ez zait etortzen, gatu nahiz pizka dola en blanco. Lasai, batzu bota ju, eta txio problemaik. Oin galdetuko jatenaek, pixkat, galdetu berean ire bajista gogoena, edo baterista gustatzen zekena edo, eskatuko jatiteko Dream Team bat. Haudek, supergrupo bat. Supergrupo bat? Bai, en plan, eta berdintzik, euria erabaki nahi deken estilistikoki koherentea izan, edo ez? Nahi bajarri aldek, adibidea jartzatik, nahi bajarri aldek Dave Lombardo baterian, eta abesten Freddie Mercury. Guantxe Dave Lombardokin nahi nituan pentsatzen. Bai, Hostia, irakurrin diak hor, pentsamendua. Bai, baterian lehenengo hau etorri zaide, asko zedeke bai, baina Dave Lombardo, hostia. Dave Lombardokin hasiko gaitu, jarriko jau bajuan, bueno, ez di jarriko jau, bajuan, gitarra Tony Iommi jarriko jau, eta abesten, etzagitze jarriko nian, Abesten, ez zaitek etortzen oain hola abeslari bat. Igual neska jarriko nian. Jarriko nian, hau, Gingerreko abeslaria, adibidez. Nola kantatze egin eska horrek, Beste toke bat emateko, ide. Eta gitarrista bakarrakin utziko jau, ez dizkio bi jarriko? Bueno, beste gitarrista bat. Ez kaldetu ite, nahi bak esan lehik ez, da jazta, da hau etxekin ningo jau. Iomik ere soloak ere iteizkik, Bai. eta bere soloak azpitik ondo beteko zizkin Steve Harrisek, orduan, hola nahi. Hola zeutziko jau, bale, ondoziok. Ikusteko falta zaien kontzertu bat. Falta zaiten kontzertu bat? Bai. Posible dana edo... Bueno. Led Zeppelin adibidez. Adibidez. Ezinezkoak. Nahiak hor utziko jau ezinezkoa dana, eta oin beste bat posible dana, baina arte aukera ikesteken auki. Posible dana... ez dakit, posible dana guantxe...
Etortzen zaizkit ikusitakoak, eta ez zait etortzen... Bueno, ez tek seinale txarra horrek esan nahi dik, ez daukela baten batola oso... Ba ez, ikusizkiat gustoko talde gehienak, esango nuke, bai, ez zait etortzen mantxe. Lasai, aurra zeiko jau. Lertxundi o laboa? Hombre, Laboa, dek leheno esaten, iluntasunan nota hori, folklorean edo, Laboa izango litzake, ez, apurtzailea, muturrekoa, lertxundi da, bueno, atseginagoa edo, kristona ere, Bai, baina beste baina perfil bat, hori, ez? baina beste jende arriskatua edo beti gustatu izan zait, ez? Jende apurtzailea eta Laboa oso apurtzailea izan da. Mhm. Emango banean orain aukera hilda dagon musikari bat bere hilobetik atera eta kontzertu bat emateko iretzat, zein aukeratuko ban. Gero berrizatzea zegoan lekuan utziko jo. Dek, etorriko bakarrik iretzat kontzertu bat ematea. Zein aukeratuko ban. Niretzat, gainean. Bai, claro. Alba da nire jungo nahu, baina. Bueno, Bonesko, dortxe, ACC bere garai guapotan, hementxe nire lokalian bertan haituko nian guztua. Erki. Vale. Oan ja azkeneko galderak ingungo gaitu, ja amaika dituk. Hori, ordu terdi inoi diagu gehien bat, baita, imaginatzea, etxea jotea nahiko geleuke momentu baten, nik afaldu merko jat. Bueno, ni dana bertan zakat, lokale etxea, dana hementxe. Bueno, ordun errez, baina, bueno, ja pixkata ordu bat bada. Bai, afaldu hoi berko jau. Hori, bai, afaltzeke ala, barkaiego eskerrik asko. Lasai, ni askotan ibiltzen ordu tegi hauetan. Vale. Bueno, ja, faltaziztek, kontame motxeat bat, 2, 3, 4 galdera, eta ja, hemen bukauko jau. Bat, nahiko luzidek, baina, bueno. Claro, galdera imaginatzeat, ez tekela hola oso zea izango, baina galdetu. Haukek ametxetago gitarra bat, gitarra bat egun ematen nahiko uken auki. Piskat lehen egiten dian zibaritismo... Gitarra instrumentua, ez date... Bai, instrumentu, modelo bat, marka bat, egia zan, zekat, bi Gibson zeuzkat, flyinona, beti erabiltza jatena anestesiakin, eta SG bat. Vale. Eta bi horiekin, eta bai, espotzen dinakuna dek SP bat. Vale. Rollo SG, baino... SP markaku, bai? Bai, SP markaku, eta becerritxa zakat lehenengo gitarra. Ez naiz oso gitarrista holako miresten dituna instrumentuak eta daskatenakin niretzako dakat sobran. Osea, ez dakat hola. Erantzun dik urrungo galderan erdia. Ze, urrungo galderak la resistencia ikusiek inoiz, bakik nondik zer dan, Bai, bronkanona, ez? Hori, eta bakik bere galdera estrella zein dan. Bankuan zenbat diru. Nik ez nahi jakin bankuan zenbat diru haukaken. Nik nahi jakin zenbat gitarra dazkaken eta gitarra bakoita, basikamente nahi jakin zenbat diru haukaken gitarratan. Vale? Esan dira, zenbat diru daukaken gitarratan. Esan dik, bi Gibson eta SP bat eta BC Richori dauzkakela. Suma totala zenbaek. A ber, gauza bat ezango jat, ez diat inoiz, dere bizitza osoan, instrumento bat berrila erosi. Vale, beti segunda mano. Dana, segunda manokoa. Orduan presioak ditu, saltzailean arabera, alagila, eta pesetetan erosi eskia, jena gainea. Orduan lazai, nahi baldimak ez tia huengo pesetatan kalkulau eta gero kanbixu behele. Honegak pesetatan esan, eta gazte jendiek ez dik entendiuko zen badan, eta... A ver, eske euro eta pasauta, baina asko ere ez teke, gaztauko nian, 1.000 pela baino gehiago baino ez diat ordaindu. Osea, 600 euro baino gehiago, izango ban. Eta orduan, jarri media etzakit, 500-ena, 2.000 euro izango ditu, gutxi gara, baina gutxi izango porque bigarren eskokoak eta batzuk gutxi ordainduko niskin, seguro. Vale. Oin eskako etxeat, ja batzuk aipau ditu lehen da, segurazki igual errepetiko, baina etzio problemaik.
Bost gitarrista Euskal Herri mailan iruditzatxikenak garrantzitsu influenti giretzat orokorrin, eta beste bost internazionalki. Hau bost Euskal Herri mailan eta bost internazionalki. Baitu, Euskal Herri mailan nik sorteduna konsideratzen naiz izan dituten taldekidekin. Adibidez, Neugurriaken garaian Kaki Arkarazo eta Inigo Muguruza bikotia niretako kriston gitarrista bikotea aite ziren. Gaina bakoitza bere estilo propioekin, baina oso ondo jakin izan ziena nola uztartu beraien bi estiloak. Orduan, bi horiek bai aipatuko dituzke bi gitarrista oso onak bezala. Eta taldekidekin jarraituta Joseba ere, ez da virtuoso bat, baina dakan artea, talentua, magia, zen gauza egiteko, baina gitarra jotzeko ere. Nik beti izateat, en plan, adibidez, egun sentian bertako solue, ezin geldituko solue. Ez tek solo zail bat, baina ze ondo inde da, ze ondo sartzean kantun, eta ze energia transmititzen, eta irutzizitek kiston hona, tio. Ez que nik askoz gehiago mirezteiat musikoetan transmititzen sentimendua teknika baino. Ni beti holakoa izan, nahi aipatzen zizkiatek ez izatrean, no sé, holako me la suda, o sea, ni bien notakin aldiak olio ipurdita jarri, ez? Bai. Eta hori gehien mirezte jatena. Eta orduan, bai, ikizan dek, ez dek zaila jotzen, baino hori sortzen, ik sortuzak. Bai, enik ezin diat hori sortu interpretatzia bakak, baino sortu. Bai. Ramonesen kantuak ikizton erretxa ditu, baino initzak hiru akordekin hainbeste temazo, hor beste zea bazio, talento bat edo. Bai. Eta bost esan berdin zian? Bi faltaz atxik. Hostia, agun dios. Eta gaina esan dizkiat erresenak nerekin ibilitako. Jode, bantxe... A ver, hola, bote prontuan, adibidez, bueno, Joseba Lenuar ere iruditzen zaiteko oso, bere estiloan oso gitarrista ona ekela. Guztua zagak eta basakit, aztu ingo nau, seguro asko bantxe, egon ditukela beste batzuk. Ez que aurretik esan berri izkian, prestauta eukitzeko. Bueno, baina momentu naturaltasun haure gustatzen zitek, ez? Baitu, laboa esango iat, bestia. Laboa, Bai, ze laboa egite zizkian gauza hola frikiak akorde berdina bakarrik transportauta. Bi tono jota, baina de repente ateatzeko hor nota kezkagarri bat berriz, Horrek bat ezio... Eta internazionalki beste bost? Internazionalki? Bueno, Toni Iommi erretxa hor... Toni Iommi espero nian, Toni Iommi. Bai. Hori se veía venir, ez? Horiek. Eta... A ber, niretzako James Hetfield ere, niretzako bajoakin Steve Harris izan nuan bezala nire maisu nagusiena, Steve Harris, Geezer Butler, gitarran, nire jotzeko estiloan, James Hetfieldek eragin handia, ze palmutan esan diauna. Guztia beheraka, Bai, aldanian, bitza. Bai. Bai, gero Slayerren ere eragina leheno esan diaun nota hoiengatik, Slayer ere bai, Slayer, Kerrikin edo Jeff Hanneman, uste diat, Kerrikin uala pizka jepeago edo, baina Hanneman ere sortze zizkin kantu guapo asko, orduan. Biak batean nahi bak, esango. Biak bat bezala ingo jau. Bi faltaz atxik, orduan.
Bi falta zaizkiak. Eta... Bueno, Hendrix bere garaian ere, hostia, beste rollo bat ekarri zian musikara. Eta... Zein izango dira, gehiago? Hostia, Bueno, bibikin esango dira, pixka zabaltzeagatik, estilo Bibikin. aldetik ere, Mhm. luzerua, bai. Bibikin makina, baita bere... Ikusi nian behin jazz festivalian Donostin, Erra. eta bai, makina bat, horrek soka batekin itezin, kriston kalambria sortzezin hor, kriston rolloa zitzakan, bai. Arki. Azken galdera ingoiat, bale? Bai. Eta, bueno, oin, azkeneko minutoetan ire guztu gaitzen hau batzuk, eta hori nahi da jakin, ire antiguztuen, nahi da jakin, ire amorruen undaon. Eta galderie zehaztu goian nahi baldimak. Kontxertan emango baldimanen aukeria. Euskal Herri mailan, internazionalki nahi deken mailan. Artista bat, eta bere diskografi, artista barra talde, eta bere diskografi oso ezabatzeko, zein aukerauko guan. Pertsonie, ez? Baizik eta artistia. Euskal Herrikoa ezin diat esan. Ez Euskal Herri mailan, orokorrin. Porque danak ezaute gaituk. Baina bila sakate menate parian. Baina, nahi baldimak horrutziko jau, baina pasiok zehose esango ukena Euskal Herri mailan. Amorgua emateik horrek, Ba... Etzak esan, Etzak esan izenik espak nahi, Internazionalki esan aldek. Ba, igual baziok. Igual Izenik esango. Igual baziok genutziko jau. Internazionala? Bueno, David Bisbalbea zulo baten barrua sartuko nilan da lurra bota gainetik. Euk, gure eskuekin. Bala batekin, nire eskuekin. Eta zapaldu ingo nilan. Hori, zeatik, arrazoiko konkretun bat, edo zimaz, nazka matek da, jazta. Bueno, justo adibide bat, hola, nik pixkat nazka emate ziaken formula batena, ez? Gaina, formulaz aparte, beak konkretuki nola interpretatzeiken formula hori, pixkat atzeak aiteziak etzakite nazka bezala gorgorito hiek beti luzitzeko behar horrekin eta holako horteradak eta holako gauza evidentiak egiten ez dakit. Ados. Bueno, hemen utziko ja bukau jau. Gusto naiz? Bai, errez pasa zaiteka zenean, hasi gaituk hemen. Posten hau. Pasartzen da, ondo. Eskauko ja azken gauza bat, bukau horretik, eta berriz zehose jotzeko. Nahi egena jo. Euk nahi egena, atatzea egena. Hanik ire gainetik improvisauko jat, zehose. Hakin gabe. Improvisatzen? Ez ik nahi egena jo. Eta nik joko jat ire gainetik zehose, ateatzea dana, batzuten ondo ateatzea, bestetan ez, hemen inoiz utzio jakiteik. Eta honekin ja bukauko jau. Vale. Egon nahi, mamaia momentu bat. Soinua jartzen hau pluginakin. Hau jarri behar. Nahi genin. Ez tekena espero joko ya. Vale.
Eta hemen txutziko jau, ez dela bihar arte honitxean hemen irekin improvisatzen, baina hemen txutziko jau. Eskerrik asko honetan, Mikel, eta hengo batxu. Eta txat, eskerrik asko hemen ontzotu nahi, YouTubeko ikusteka dituzu, danoi, betiko jendiai. Hengo batxuk. Bai.